Gara Venezuelan, martxoaren 3-tik, joan ginen, 3-tik 10-era, eta martxoaren 8-an herri konsulta izan zen, komunetako herri konsulta, orduan, testu ingurua hori izan, orduan bereziki martxoaren 8-an, baina bai aurreko egunetan, zein ondorengoetan ere bai, Karakaseko zein beste barrualdeko landa eremuko komuna ezberdinak bisitatzeko aukera izan dugu. Han komunak dira estatua betik desegin eta berregiteko planteamendu bat. Venezuelan daude 5.300 komuna edo zirkuito komunal. Oda, lurraldearen eta biztanleen zati handi bat estalia dago komunaren sistemaren bidez. Komunak ez dira estatuaren kontra edo estatutik autonomo dauden zerbait. Badago lege organiko bat, zeinak nolabait arautzen duen, zein diren komuna baten, komuna da sortzeko behar dituzun baldintzak, zenbat jende behar duzun, ze egitura behar dituzun, parlamento komunala behar duzu, bestela ez daukazu komuna aitortzarik. Badaukazu ere bai, legeak esateizu zuk ze kompetentzia azkazun lurralde horretan, udaletxeak gehiago ez ditunak izango, estatuak ez, baizik eta komunidad antolatuak, eta hori jendeak egiten du, baina estatuak hori babesten du, eta esaten duena ere bai, zuk ze baliabidetarako eta finantziaziorako eskubidea aukiko duzun, zuk eukitzeko ere, komunitatea giar ekonomiko eukitzeko. Banekin zer etzen Venezuela, baian zer bai zen Venezuela, ez nekien eta ezin nuen imaginatu ez da delako beste kultura bat. Da beste bizipoz bat, da beste iraultzarako grimna, da beste kolore bat, da beste guztia da desberdina, ez? Carakasen komuna ez dut gogoratzen kopurua, baina egon piloa daude eta gu gutxienez 3 egon du gara. Eta gero La Guairan, baita ere dela hirikoa. Hori da, eta hiri eremuko bai, hori da, La Guairan ere, La Guaira estatuan, han ere bai, orduan hiri eremuko gutxienez 4 komunatan egon gara, eta landa eremuko beste batean. Bereiek esaten zigutena, ikusten duzutena esan Europan zer ikusi duzuten hemen. Eta han ikusi ditugu emakumeak auzoetan, boteretutan, ikusi ditugu gazteak, ardurak hartzen, herri oso zaintzaile bat da. Orduan, bereiek eskatu zigutena, bakean bizi nahi dutela, presidentea eta lehenengo konpatientea bueltan nahi dituztela, eta kontatzea elkartasuna ez da dieten.